Eskerrik asko denoi, eta placer bat hemen egotea, eta nire ikerketa eta nire lanaren artean dago gai bat deitzen dena atxolorra. Eta horretaz mintzatuko naiz. Bueno. Bueno, kuriosoa da, ze gertatu zitzaidan, egun batean, lankide batek esan zidan. Etorriko zea Ereñotzura hitzaldia ematera, eta nik esan nion, bai, joango naiz. Eta halako baten, Ereñotzu joan nintzen, eta zen nintzen hitzaldia ematen, euskal kulturari buruz, eta nire aportazioak eta ekarpenak egiten, eta halako baten bukatu nuen eta emakume batek galdera bat egin zidan. Zer da atxolorra? Horrela galdetu zidan zuzenean. Eta hori ez nuen aipatu hitzaldian. Eta bueno, ezin nintzen esplikatzen edo adierazten zer zen eta gelditu zen harrituta. Eta halako baten jaso nuen erantzuna zen, hango emakume amonak, bizi izan zutela atxolorra. Eta izan zen energia bat, estanda bat, Ereñotzu, eta bueno, handik aurrea, atxolorrari buruz gehiago, sakondu nuen gehiago, eta bar. Eta atxolorra, testu ingurua, hasiera baten kontutan izan behar dugu gure arbasoek sortu zuten bizimodu bat. Nik kultura niretzat da herri baten bizimodua. Eta bizimodu horretan baditugu egitura nagusiak. Ze atxolorra ulertu behar da bizimodu horretan. Bestela nik ez dauka inongo zentzurik. Orduan, gure arbasoen bizimodua eta arrastuak ere gaur egun ditugu, ziren alde batetik auzolana, bai, bestetik lur zilegiak, komunala ditzen dena, euskeraz dira lur zilegiak, batzarrak, sinismen propioak, mari, bai, nik uste dut hemen Bizkai aldean gehiago mariri buruz dakizuela beste tokietan baino. Hori izan da gure sinismen nagusia. Etxekoa Andrearen egitura, bai, etxean eramaten zuena, eta baserrian eramaten zuen, kudeatzen zuen dena ekonomia eta bete beharrak zeintzuk ziren eta bar, oinordekoa beti izaten zen alaba, bai, edo alabak, etxearen oinordekoa. Orduan, egitura hauek ziren gure egitura nagusiak. Eta arrasto horiek oraindik mantentzen dugu, bai, ideia batzu baditugu zer den auzolana, zertan zilegia, lur zilegiak, oraindik existitzen dira, nahiz eta batzuetan publikoak deitzen direnak, eta bar. Hor, egitura horren artean, gure arbasoek egin zituzten igarotze errituak. Igarotze erritu asko ditugu. Lehenbizikoa, atxolorra, euskal jaiotza. Euskaldunen jaiotza erritua. Hori da atxolorra. Gero datoz, gazte dantza, agurra ematea haurtzaroari nera bezaroan sartzeko. Eta nera bezaroari ongitorria emateko. Gero daude, neska dantza, mutil dantza, emakumeen Andre dantza, gizon dantza, etxeko Andrearen dantza, orduan, dantza guzti horiek esaten dute eta baiestatzen dute eta onarpena ematen dute emakumeari, bai, fase ezberdinetan, eta gizonari fase ezberdinetan. Eta azkenean daukagu azken agurra.
Orduan, gure arbasoek oso ondo antolatu zuten bizimodua zaintzaren arlotik. Jaiotzatik azken aurrera, etapa guztia babestuta zeuden, zaindua zeuden. Baina hori, halko genuke gaia nahiko zabala da, eta jarraituko dut atxolorrarekin. Kontutan izan da testu inguru hau, honen barruan dagoela atxolorra, eta da lehenbiziko igarotze ritua. Bizkaialdean gelditu da amari bizita egitea, arrasto hori dauka Bizkaialdean. Agian alda egon beste izen bereziren bat, eta norbaite baldin badaki, mesedez, eskertuko nizueke esatea. Eta horrela, testuingurua kontutan izan da, eta ikusita, arrastoak oraindik mantentzen direla, gure atxolorra dauka bi hitz, atxo eta lorra. Atxo izango da emakumea, emakume jakintzua, eta jakintza handia duena, noski. Eta gero daukagu lorra dala konpromisoa. Esan nahi asko dauka lorrak. Baita ekarri, eraman, baina lorraren eginda, gero lan konparatibo bat beste herriekin eta beste kontinenteko herriekin nola ospatzen zuten edo ospatzen duten jaiotza, hor ikusten da konpromisoa, komunitatearen konpromisoa baita dagoela barruan. Orduan, hau da prozeso bat, atxolorra da prozeso bat osoa. Hasiera da ama, dago haurdun, eta daude emakume batzuk, erainotzun izan zidaten 3 emakume zirenela, nahiko jakintzuak amatasunari buruz, eta erditzari buruz, eta bar. Eta orduan, emakume horiek joaten ziren amaren gana, ama izango zen emakumearen gana, orduan zegoen emakumearen gana, eta joaten ziren, nola zaudez, zaindua izateko, ez? Behar baldimazuen zerbait, laguntza emateko, bai osasunaren aldetik, edo zalantzak, eta bar. Eta 9 hilabete horretan egoten ziren emakumea zaintzen, gero erditzen momentuan ere hor egoten ziren. Eta gizonezkoak, garai horretan eta bereziki erditzeko momentuan, egunetan, zeuden oso erne. Oso erne zerbait gertatzen baldin mazen, eta etxe horretan lana edo zerbait egin behar bazen, hor zereginak egiteko. Orduan gizonak ere hor arreta bat zeukaten. Eta gero, aurra jaiotzen zen, eta edoskitze prozesuan ere horregoten ziren, nola bularra hartzen zuen, aurrak eta bar. Eta kuarentena edo 40 aldia pasatzen zenean, orduan komunitateak egiten zuen ospakizuna. Eta ospakizun horretan, amari eta aurrari, konpromisoa eskaintzen ziren, esanez, umea zaindua egongo zenela nera bezaro arte. Orduan, komunitateak ere konpromiso bat hartzen zuen aurrarekin, eta amarekin, eta familiarekin. Orduan, ze gertatzen da hemen, prozesu honetan? Gertatzen da, alderdi batetik, sartzen zaigula elemento berezi batzuk. Hemen jartzen dut hormona hitza, baina da neurona hitza, parkatu. Ze gertatzen da? Elementu hauek, bai ostitosina, elementu hau, hormona hau da oso garrantzitsua. Eta zer egiten du hormona honek? Hormona honek egiten du lasaitasuna, baretasuna,
eta maitasuna garatu. Eta nola da, haurdunaldian hormona hau joaten da pizten eta bereziki erditzeko orduan pizten da. Eta gero beste aldetik besarkatzen garenean eta amak daukanean aurra besoetan eta titia ematen edo bularra ematen, orduan oxitozina hau garatzen joaten da. Eta oso garrantzitsua da gure bizitzan, oxitozina. Momentu horretan, oxitozina hori joaten denean garatzen, amak duelako aurra besoetan edo bularrean, aurrak baretasuna jasoko du, barneratuko du, eta maitasuna zer den joango da jakiten. Oso importantea da, maitasuna. Ze gaur egun, gero eta garrantzia handiago ematen zaio bularrari, baina egon ziren garai batzuk hau hori enpresa handiak zuten nahi emakumea bularra ematea aurrari, ze hor dago komertzio handia, esne horiek hautzak ez. Orduan gaur egun garrantzia handiago ematen zaio edoskitze prozesuari. Eta oso importantea eta garrantzitsua da gure aurrak jakiteko zer dan maitasuna. Ze maitasuna ez badute sentitzen, beraiek ez dakite ematen gero. Helduak direnean ez dakite ematen maitasuna, ez dutelako ezautzen. Edo maitasuna gelditzen da bizkat batzutan, gaurko bizimoduan, ama asko lanea joan behar da, ezin du bularra eman, ez dakizer, oztopo asko gertatzen dira. Eta ordun sistema berak, sistema neoliberalak, ukatzen du aurra osasuntsu izatea. Ez dugu ahaztu behar gu garela herri bat kolonizazio prozesuan gaudena. Eta momentu honetan sistema neoliberalak gure bizimodua kaltetzen duela jaiotzatik, eta hemen ikusten da, zergatik gure arbasoek atxolorra antolatu zuten. Alderdi batetik, besteko aurra zaindua izateko, maitasuna eta zer da maitatua sentitzeko gero berak emateko maitasuna, eta gero bestaldetik komunitatearen konpromiso hori eta jai hori aurrarekin eta amarekin eta herriak egiten duena edo auzoak, hor sortzen da beste egoera garrantzitsua. Eta ospakizun horretan espilu neuronak aktibatzen direlako. Eta zer nahi du esan horrek? Esan nahi du sozializazio prozesu horretan, jai horretan, festa horretan, aurrak eta gazteak hor daudena joango direla esperimentatzen empatia. Zer dan empatia? Ze batzutan esaten dugu, ospakizunak egiten dugu, baina ez dakigu zergatik egiten ditugu, ohitura, tradizioa, baina daude beste aspektu batzuk oso importanteak, adibidez, espilu neuronak aktibatzen direlako. Eta horre garatzen du empatia. Orduan, bi gauzak ditugu atxolorrean. Da prozeso oso importantea jaiotzatik bukaera arte. Ez da gauza bat atxoak tortzen dira eta ama zaintzen dute, eta ama zainketa horretan zer egiten duten, nola aktibatzen den oxitozina hori oso importantea dela gure bizitzan, eta gero jarraitzen du sozializazio prozesu batekin komunitateak nola aktibatzen duen neurona espiluak, espilu neurona.
Orduan, dira, 2 punto oso garrantzitsuak. Ze gertatzen da ez direnean ondora aktibatzen espilu neurona eta oxitozina? Ze gertatzen da? Gertatzen da, gazte horrek arazo asko izango dituela, ze ez du ezautzen benetan maitasuna, ez daki sozializazio prozesu horretan empatia falta zaiolako, hori galdu du, orduan horrek kalte handiak ekartzen ditu, adibidez gaur egun dagoen egoeran ikusten dena, mentalki zailtasuna, psikologikoki zailtasunak eta bar. Orduan, zaindu behar dugu prozesu hau. Beharrezkoa da gure etorkizunerako, gure aurrak mentalki osasuntsuak izateko. Pertsona empatia duten pertsonak eta maitasuna zer den dakitenak, ez badakite ezin dute eman. Orduan, 2 egitura garrantzitsuak dira guretzat. Orduan, ikusten da, gaurko egoeran, atxolorrak garrantzi handia duela, bai? Eta ez dakit nola izango dan berreskuratze hau, atxolorraren berreskuratze hau, baina nik uste dut, denon artean, baloratu behar dugula, benetan zelako nura duen, eta gure arbasoek zelako jakintza handia zeukaten. Lortu zuten gizarte orekatu bat, gizarte zaindu bat, zaintza zegoen helburu nagusia, beraien ekintzetan nabaritzen da, hasten garenean aztertzen zein izan den gure jatorrizko bizimodua, eta zelako garrantzia izan duen gure bizimoduan, gure izatean, gure identitatean eta gure izatean. Eta orduan, tradizioari, nik esango nio, tradizioaz hitz egiten dugunean, batzutan ari gera hitz egiten herri baten bizimodu, jatorrizko bizimoduari buruz. Batzutan tradizioak edo ohiturak, hitzak hori daukate bere barruan, ez? Gure arbaso engandik jasotako bizimodu bat kolonizazio prozesuak apurtu egin digutena. Eta atxolorraren istorioan, Eliza izan da nahiko etxaia. Ze azkenean, Ereñotzuko emakumeak, gogoratzen ziren, beraiek nahi bazuten atxolorra ospatu edo egin, behartuta zeudenela lehenengo bataiatuak izatea. Eta gero, egiten zutenela, ospakizuna. Ze azkenean, beraiek galdu dute memorian, beraiek gelditu zai memorian festa bat izango baliz bezala. Komunitateak egiten duen festa, jaiotzen denean aurra. Baina ez da hori bakarrik. Da prozeso osoa jaiotzatik, nerabezaro arte, zelako jakituria, ez? Konpromiso hartzen zuen komunitateak, zaindua edo babestua izango dela, baina zaindua eta babestua esaten dudanean, da baita gaztetxo horre bete beharrak zituela. Eta komunitateako jendeak, batzuetan esango diola, guazen jasotzera fruituak, edo guazen hau garbitzea, edo bar. Ez da bakarrik gaurko babesa
bezala, gaur esaten da, babestua, baina zereginak ere zituzten, bere garaian, bai? Orduan, hori, erakustea bizitza eramaten egoki batean, auzoko beharrak ere erakustea eta laguntzea hori nola egin behar den. Orduan, auzoak zeukan balorea handia, bai, alde horretatik. Orduan, nik uste dut gaurko gizartean atxolorraren beharra dugula. Bai, zainduak izateko, baina zainduak ondo bete beharrekin eta beraiek ikasteko nola egin behar diren gauzak eta nola bizitu behar diren gauzak eta konpondu eta aberastosuna. Azkenean da sozializazio prozeso osoa. Ez bakarrik divertimentuan eta jolasean, baizik eta baita ikasten baina auzoan. Ikasten da auzoan. Orduan, balio handia dauka atxolorrak, bai amatasunean, zainduak izatea amak, laguntza ematea, eta atxoak ziren emakume jakintsuak. Lehenako emakumeak normalean ez ziren bakarrik gaur bezala ofizio honek daki hau, honek daki. Beraiek gauza askotaz zekiten, jakinduria neko osoa. Ze janari eman, zelako belarrak eraman zendatzeko, zerbait baldin badaka, eta gauza asko tarditzeko orduan ere horregoten ziren, eta auzoak ere zeukan pixo handia. Orduan jakintza handiko arbasoak izan genitun, eta espero guk jakintza hori berreskuratzea eta praktikan jartzea. Eta hori, galdera da, gaurko gizartea behar du hau? Nik uste du baietz, beharrezkoa dela. Gure etorkizunerako, gure umeak, gure Euskal Herriko umeak, zainduak eta maitatuak eta jakitea zer da maitasuna eta empatia, ez? Nik uste dut, beharrezkoa dugula gaurko gizartean, ikusita zelako gizakiaren kontrako sisteman gaudela, eta gure herriaren kontrako sisteman gaudela, eta gure aurrak osasuntsu bizi behar dute, eta ez gaixotasun mentalekin. Eta hau da dena.